lau urte izan diteu histori guztia asumitzeko, eta haude gizton goguakin epaiketa indartxu heldu, eta bueno, uste gaurko izan dara bat, auziperazio jarrera nolako izan dagoan, erakusteko ez. Auzipetu guztiok hartu dugun jarrerarekin gure ekarpen xumea egin nahi dugu. Ekarpena Euskal Herritarron kontrako epaiketa gelditu eta behingoz konponbide klabetan jarri gaitezen.